Ekitaldi kultural erraldo hauek beti egiten dute ekarpen bat hiriari, kasu honetan Bilbori. Baina oso desberdina da ekarpen hori, ba esaterako, kaleko izan ala areto itxi baten egin ekitaldia edo herriaren toki lokalizazio konkretu baten egin ala zabaldu auzo desberdinetara. Nire ustez, beste alde batetik, baita ere vanguardista izan edo popularra izan edo biak kombinatu, eta hori azken hori da onena, ekarpena oso desberdina izaten da. Ekarpen bat bereiztekotan, nahiko orokorra izan daitekena da jendea mobilizatzen dela. Ekarpen handiaren inguruan mundu guztia enteratzen da, edo prentsatik, edo sare sozialetatik, eta orduan jendea mobilizatzea da ekarpena danentzako amankomuna izango litzatekeen agian. Nik uste dut ekarpen hori bizi berritzeko kasu bakoitzean oso interesgarria izango litzatekeela promotore edo eragile kultura joien arteko koordinazioa. Zergatik? Koordinazioak beti dauka zerikusia elkarrizketeagaz, koordinazioak dauka zerikusia ekarpen desberdinak ulertzeaz, aztertzeaz, beraz, hori guzti hori eginda, nire ustez, elkarlana izango litzatekeela fruitua, koordinazio hori hobetu eta efektu biderkatzailea bilatzeko eta nolabaiteko eusgarritasuna bilatzeko ekitaldi erraldoiei. Eta nik uste horrela ekitaldi erraldoi baten faltarik ez gendukala izango urte guztian zehar gure hirian.